Zipristin duela 14 urte martxan jarritako lehiaketa da. Bere helburu nagusiena, ura biziaren elementu gisa defendatzea da, artea eta kultura bitarteko hartuta. Coordinamos con artistas, con la Asociación Artística de Guipúzcoa, un mercado solidario con Etiopía Utopía, con la fundación, y distintos artistas vascos están pintando, en este caso 8. Margolari profesional horien artean izan da Jose Luis Zumeta ere. Ez dela oso komodua, etia kalian jendien artean nola, baina, tarteka horoko egin behar dieta. Beste 7 margolarirekin batera, urtarrilaren 3an zozketatuko duten mural bat egingo dute. Hortik aterako den dirua Etiopiako Bukro herrira joango da. Zeuraski joangoa beste erreka bat dela konpontzeko, zeratik ganan enbalse bat dago eta handik dijoan ura erreka hortatik eramaten du zakarra pilo bat, harrik eta... Helburu horretan Donostiako elkarte artistikoko partaideak ere lagunduko dute saltzen dutenaren zati bat Etiopia Utopiara bideratuko baitute. Zipristinen beste helburua umeak artean trebatzea denez, hainbat tailer antolatzeaz gain, asko izan dira margotzera animatu diren haur eta gazteak. Jendea ikusten zaitu eta batzuetan esan dizu hala ze polita den, no seke. Artelanen bat erosi edo muralaren zozketan parte hartu nahi duenak, arratsaldeko 7 arte izango da aukera.